Goaz ere elkarturik piztuta fedea, argitan zabalik maitasun bidea, zuzentasunez egin dezagun maitasun bide zabal argia, gure anainei lagunduz beti, eman ez eskua eta ogia. Goaz elkarturik piztuta fedea, argitan zabalik maitasun bidea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. jauna zuekin. Eta zure zeikarekin. Gaur elizan ospatzen dugu Santa Marta. Beraren bitartekaritza eskatzen diogu eta egin gaitzala gure jangoikoak Santu Marta bezala. Eta presta ezagun geure bihotza, geure anima, eukaristionetan parte hartu alizeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altxua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko guztion betierekoa, zeure semeak Marta Santuaren etxean hartu nahi izan zuen ostatu. Egizuaren otoitzari esker, geure zenideengan Kristo zerbitzatuz, izan dezagula zeruko etxean zeure harrera onaren posa. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik, honela mintzatu zitzaidan jauna. Zoaz, linozko gerrikoa erostea. Jantzi gerrian, baina ez garbitu uretan. Erosi nuen gerrikoa, jaunak esan bezala, eta gerrian jantzi. Jaunak berriro hitz egin zidan. Hartzazu erosi eta jantzi duzun gerrikoa. Zoaz Eufrates ibaira, eta gorde ezazu hango arzulo batean. Joan nintzen, bada, eta Eufrates ibaian gorde nuen jaunak agindu bezala. Handik denboraldi batera, jaunak esan zidan, zoaz Eufrates ibaira, eta hartu han gordetzeko agindu nizun gerrikoa. Joan nintzen Eufratesera, zulatu gordelekua, eta atera nuen gerrikoa. Usteldua zegoen, eta ez zuen ezertarako balio. Orduan jaunak hitz egin zidan, eta esan, hau dio jaunak, horrelaxe gertaraziko dut ustel, Judaren eta Jerusalemen arrokeria neurrigabea. Herri gaizto honek ez ditu nire hitzak entzun nahi, eta bere barne joera gaiztoai jarraitzen die. Jainko arrotzen ondoren dabil, horie zerbitzatuz eta gurtuz. Horregatik ezertarako balio ez duen gerriko honen pareko izango da herri hau. Nola gerrikoa gizonaren gerriari lotzen zaion, alaxe nahi izan ituen dio jaunak Israel eta Juda herriak neri lotu. Nere herri, nere ospe, nere gorespen eta nere ohore izan zitezen. Baina ezentzunarena egin zidaten. Jaunak esana. Sortu zintuen jainkoa zenuen baztertu. Sortu zintuen jainkoa zenuen baztertu.
Sortu zintuen arkaitza zenuen baztertu, mundura ekarri zintuen jainkoaz zinena ahaztu. Seme-alaben iraina ikustean, zapuztu egin zituen jaunak. Sortu zintuen jainkoa zenuen baztertu. Esan zuen berekiko, eskutatu egingo dieta aurpegia, eta ikusiko dut zer amaiera duten, jende makurra baitira, leialtasune gabeko seme-alaba. Sortu zintuen jainkoa zenuen baztertu. Jainko ez den batekin mindu ninduten, bere idolo hutsalekin iraindu. Herri ez den batekin minduko ditut nik ere, nazio ergel batekin irainduko. Sortu zintuen jainkoa zenuen baztertu. Aleluia, aleluia, aleluia. Aitak ala nahirik, bizia eman digu egiaren mezuaz, zorkari guztien artean, lehenengoak izan gaitezen. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa, San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesus, herriska batean sartu zen, eta Marta zeritzan emakume batek etxean hartu zuen. Bazuen honek Maria izeneko ahizpa bat, eta hau, jaunaren oinetan eserita haren hitza entzuten zegoen. Marta berriz lanpetuta zebilen etxeko zereginetan. Orduan, Martak Jesusen aurrean jarri eta esan zion, jauna, ez aldizu axola nire ahizpak lan guztiak niri gainuztea. Ez aiozu laguntzeko? Jaunak ordea erantzun zion, Marta, Marta, gauzaskoren gatik zabiltzak eskatua eta larri, baina bakarra da beharrezkoa. Alderdi onena aukeratu du Mariak, eta ez dio inor kenduko. Jaunak, esana? Marta eta Maria, Maria eta Marta. Izakilek badugu geure barruen, Marta eta Mariaren espiritualtasuna. Mariarena, jangoikoaren presentzian egote horrena, eta Martarena, gauzak egitea jangoikoaren gatik. Eta ezin genuke esan bat txarra dala eta bestea ona dala, gure jangoikoak hori ere ez du esaten, Jesusek ere ez du esaten. Baina bai Jesusek esaten duela bat bestea baino hobeagoa dela. Eta Mariak aukeratutako hori Martarena baino hobeagoa da. Eta honek ze esan nahi du, gauzak utzi behar ditugula alde batea eta jangoikoaren presentzian bizi eta denbora horren aurrean bizi? Hori ez. Baina gure barruan, geure barnean, bi alderdi horiek egon behar dute, bai edo bai. Gauzak egitearena eta kontemplazioarena. Jesuitak badute esaldi bat behaien espiritualtasuna laburtzen duena. Eta hauxe da. Eta erderaz esaten dizuet, ala ikasi nuelako. Da, contemplativos
en la acción. No somos guztiz kontrakoa, ezta? Baizik eta contemplativos en la acción. En eso que estamos viendo, ver la contemplación, vivir la contemplación de Jesucristo, ez? Hor dago, gure Mariaren alderdia. Eta gure jangoikoari ez diogu eskatu behar Martaren alderdia sustatzeko gure baitan, porque normalean badugu. Baizik eta eskatu behar dioguna da Mariaren alderdia sustatzeko geure barruan. Porque askotan jartzen gea kontemplazio lan horretan, eta kontemplazio horretan ere zerbait egiten dugu. Eta kontemplalari izatea da contemplar la belleza de Dios. Y eso es la maravilla. Gaur hori eskatzen diogu gure jangoikoari. Mariaren alderdi hori haunditu dezala guregan eta goza dezagula horretan. Porque askotan, erderaz esaten dan bezala, podemos estar en las cosas de Dios sin estar en Dios. Podemos hacer como María muchas cosas, pero podemos hacer muchas cosas como Marta, pero sin estar en el puesto de María. Y eso no lleva a ningún lado. A un activismo puro y duro. Hacer. Y no. Lo que a nosotros nos va a salvar no es el hacer. Lo que a nosotros nos va a salvar es la contemplación. Es la vivencia personal que uno tiene o una tiene con Dios. Que esa contemplación, esa vivencia personal siempre nos va a mandar a la acción, claro, pero no al revés. La acción no nos manda a la contemplación. La acción nos manda al estrés. No hay otra salida. Y la acción muchas veces también nos manda por otros derroteros que aparentemente son buenos, pero pues hoy le pedimos al Señor que esa dimensión de María, que la tengamos en nuestro interior, ¿no? Fijaros qué bonito, ¿no? Hoy se celebra el día de Santa Marta, pero también se celebra el día de Santa María, ¿no? Los dos van unidas, ¿no?, en la liturgia. Pero la dimensión de María va oculta, porque la contemplación del rostro de Dios siempre es oculto. Por lo tanto, esa contemplación que se tiene que dar en nosotros, que se dé. Pero no para que los demás lo vean, sino para que el Señor vea que estamos ahí con Él. Y desde ahí surgirá en nosotros todo lo demás. Una parroquia, y ahora hablo en nivel general y termino con esto. Una parroquia que no es contemplativa está llamada al fracaso. Puede hacer las mayores tareas pastorales del mundo. Puede tener la parroquia llena los domingos. Pero una parroquia que no es contemplativa está llamada al fracaso. A los pocos años la parroquia se vaciará y las puertas se cerrarán. Una parroquia que no es contemplativa está llamada al fracaso. Eta luza dezaizkiogun geure eskaria gure jangoikoari. Elizak bizi eta eskain da ditzala espiritua gidaturik, Jesusen Paskoan hasi zen mundu eta izaera berriko balioak. Eska dezaiogun jaunari.
ezkontza eta famili bizitzan kristau fedearen testigu eta erakusle diren gizaseme eta emakumeak, suma dezatela espirituaren laguntza eginkizun horrietan iraun dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Gizarteko arlo desberdinetan evangelioa oinarritzat harturik ari diren laikuen testigantzak, ireki dezaietela ingurukoei barne belarriak Jesusen deia entzuteko. Eska dezaiogun jaunari. Bataioan Jesusekin elkartu garen guztiok bera izan dezagula. Santuek bezala geure eredu nagusi bakarra. Eska dezaiogun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri zugun hogi hau, lurra indarrak eta gizakiren lanak sortua. Hau sengo zegu betiko zorenaren hogi. Bedeinkatu azu jauna, orain eta beti. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakiren lanak sortua. Hau sengo zegu betiko zorenaren edari. Bedeinkatu azu jauna, orain eta beti. Bideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Marta santuangan zu miresgarri ageri zarela aitortzen dugu jauna. Eta zuri jaun haundi horri aparik eskatzen dizugu, haren maitasun zerbitzua gogoko gertatu zitzaizun bezala, izan dadila zuretzat atsegingarri geure zerbitzu apalau. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri ezkerrak matea jauna eta guzti santu jainko algustidon beti ere korri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zeure santuen fedea itormena ederraz, indar berria ematen diozu beti zeure Elizari. Eta argigo erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa gugan bete dadin santuen jarraibide ederrak eragiten digu eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik guk ere aingeru eta santu guztiekin batean, gorezen zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, gira angustien jainko jauna, zeru lurra, beterik dauzka, zure iztira, Osana, zeru goienetan, benedikatua, Aunaren izenera, datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu behar duek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire, oregarri.
da, sinismenaren misterioa. Eta piztu zera jauna, zure Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zure izkarrak emanez aldaren zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazumeitasun osora Frantzisko gure eta Santuarekin, Fernando gure gotzearekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun Luis eta Rosa. Eta hildako guztiak ere harritzazu zeura aurpegiren argitan. Errukizak izko guarrengu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean guretzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun. Gure aita, zeretan zera. Santo izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzatik. Amen. Atera gaitzazu jaunak aiz guztietatik. Emaguzupak agur egunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure lizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu lizari pakea, eman batasuna. Errag bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea, beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa. Emaiguzu, bakea. Hemen, jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatuak entzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi zinor, zunere txean zahatzen. Baina ezazu ez bat, eta zaldatu ez. Ostian bizi zara, gauta egonigatik, maiteko zaitut beti, bihotzetik. Maiteko zaitut beti, gurutziltzatu zaitu infernuak eta munduak bukatu. Sagrarioan bakardadean horri junpean baztertu, baina gu Jesus zu maitatzea edo hiltzea nahi dugu, edo hiltzea nahi dugu. Ostian bizi zara, gauta
maiteko zaitut beti, bihotz bihotzetik. Maiteko zaitut beti, bihotz bihotzetik. Egin dezagun otoitz. Zeure seme bakarraren gorputz eta odol santuak hartzeak, aldendu gaitzala jauna gauza galkorretatik. Marta santuak bezala lur honetan maitasun zintzoak aurrera egin dezagun eta zeruan zu ikusteak postu gaitezen beti. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedeinka zitzatela jangoiko alguztidonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Aingeru Batek Mariari, dio graziaz betea, jangoiko haren semea, emango diozu sortzea, goizara txetare guertitan, amagoresten zaitugu, aingeruaren hitzak bera, guk ere zaten ditugu. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu. Arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.